orain gaur egun botatzen ari gara kontenedore berdera urtero 300.000 euro. Hau da, botatzen ditugun kartona, salduko genuken karton hori eta ontzi harin horiek salduko bagenituzke, ere jakinda hemen geundela eta gaudela 25%-ko berzikelapenarekin. Egin zan hausnarketa luze bat eta bideragarritasun planaren arabera sistema aproposena zan atezateko sistema baten ezarpena. Aitor Karasatorre Bilduko zinegotzia da Etxarri Aranatzen eta Sakanako mankomunitateko lehendakaria. Hondakinen gaiaz jardun gara berarekin. Txarrena da etortzen zaigula Gipuzkoako edo Gipuzkoan sortu den zurrunbiloa. Baina beste eredu batzuk eman da ikusten dutenean beste toki batean eta Katalunian 300.000 biztanle daudela, ez? Toki turistikoetan eta gune askotan atezatikoa egiten normaltasun guztiarekin horrek ere suposatzen die beste eskema bat. Bosgarren kontenedorea eskatzen dutena organikoa dalako arazo larriena usaiengatik eta ematen dizun erosotasun horregatik de edozein momentuan edozein ordutan atera ahal izatea, egunean 5 aldiz, 6 aldiz, ez? Ordu eta alditan, ba ematen dizute auzo konposta guneak edo orain erderaz deituko dioguna kontenedor de organiko. Ja, guzti honekin hasi aurretik genitun banatuak 300 autokonpostagailu sakana guztian. Eta gaur egun ja izango dira 1200-1300 pertsonak autokonpostagailua eskatu dutenek. Kalkulatzen dugu gaur egun 4000 tona materia organiko sortzen diela sakanan. Ni oso baikorran ez da uste, 150-era iritsiko gehala auto eta auzo. Eta beste 150-ra nahiko genuke hemen bertan Arbizun edo aldugun tokian planta bat jarri eta sakanak kudeatzea bere materia organiko guztia. Eta gero komerzializatu sakanako kompos bezala. Osa, bagenek ikun zenbait ere mutan Italian 200 enpresa berri sortu ziela horren honen inguruan. Dairutzen zegoen, sakana bizidun egoera ikusita, 2000 langabetuak izan da, importantean zala garapen aldetik ez, bertako enpresak implikatzea, eta hala gertatu da. Egurra berez da hemen dugun, ez, errez dugun, eskuratzeko dugun material bat, poste egurrezko postearen etxolak zeuden aurreikusita egurrezkoak, baina posteak ez, eta bertako enpresa batek landuta, ez, azkenean ere posteak ere egurrezkoak. Askotan jartzen dugu lehentasuna ematen dugu erosotasunari, ez, esfortzu txiki hori egitea baino. Eta epe luzean jendea oso pozik egongo dala egindako apostu eta egindako esfortzu txiki horregatik, eta balio izan behar zaigula, esaten duzun, mikro horretatik beste kultura bat izateko edo lantzeko.